Cocha.info. Prentxaurrekoen bitartez, alde zarreko gazteok eta auzoko herri mugimenduak azken hilabetetan jasandako errepresioak bultzaturik honako plazaratzeko beharra ikusi dugu. Lehenik eta behin, irailaren 17an auzoko 7 gazteren aurka hasiko den prozesu judiziala salatu eta honen itxiera exigitzen dugu. Pasaden otsailean, ohikoa den bezala, auzoko gazteok mozorrez mozorratu eta auzoan barna inauteriei hasiera eman genien. Jai giroa tarteko, auzoko komertzio zein lokal ezberdinetatik igaro ginen. Honen aitzakipean, polizia espainiarra auzoan sartu zen gazten jarduna bortizki erasotu. Tartean, auzoko neska gazte bat furgoneta zarrapatu eta ondorio zaurituz. Aipatzekoa da, gure auzo ereduaren kontra jarduten duten negozien jabeak izan zirela gazteon salatari. Poliziarekin elkarlanean, jai giroa zapuztu eta auzoko gazteri antolatua erasotu baitzuten. Gertakari hauetaz gain, 7 gaztei kalte galerak eta desorden publikoak egotzi zaizkie. Irailaren 17an epailaren aurrean aurkeztu beharko direlarik. Ez da kasualitatea, prekaritatea eta gazteriotzana helburu duten negozien gandik jasandako erasoa izatea. Ez eta indar polizialak baliatu izana eraso gauzatzeko. Honekin batera, azpimarratu nahiko genituzke auzoko gazte zein bizilagunok, egunez egun paratu izan ditugun jazarpen polizialak. Marabiasen ustutzeak, urtarrileko greba orokorrean egondako atxiloketek, azken asteetan ospatutako udako zinemaren debekuak eta sarritan jasaten ditugun identifikazio, katxeo, zein isunek argi uzten digute zeinen poliziaren zeregina gure auzoan. Beldurra zabaldu, edo zein borroka zeinu zapaldu eta haien presentzia normalizatzea. Finean, auzotik eta auzorentzat eraiketako bizi ereduaren aurka egitea. Argi utzi nahi dugu, ez dugula inongo erasorik onartuko. Zuen errepresio zein mehatxuek ez dute gure grin iraultzailea etengo. Lanean jarraituko dugu, urte luzez eraikitzen egon garen auzo borrokalariaren alde. Halaber, gertakari hauen arira jasotako elkartasun keinu guztiak bihotzez eskertu nahi dizkizuegu. Auzoa batuta dagoenean ez baitago gu gelditzerik. Elkartasunaren baitan antolatuz, gure auzoa defendatzen jarraitzera deitzen zaituztegu. Honengatik guztiagatik, prozesu judizial honen zentzugabekeria agerian utzi eta prozesuaren itxiera exigitzen dugu. Modu berean, poliziaren oldarkeria salatzen dugu. Ez zaituztegu nahi, ez behar. Gora alde zarreko gazteria! Gora alde zaharra! Bortizkeria poliziala auzoaren etsaia!